Kaixo, txorin edarrok, astia bukatzi daukau, barikua, eta bakitzue, egun honetan ekartza ditugula, errezeta berezixak, ostiral bizitariak deitza ditugu, eta orduan lagunak, familixak, bikotia, ez dakit norba itxolan berezixa bisitan etorten danean, egun horreitan itxe ditugun errezeta onak. Eta bada holan asteburutako errezetia arroz bat eitxia, ez? Bai, gure etxean igandero. Bai, guridan igandian oi asko errea eta arrozan tartian hori biltzen gare. Baina, arroza askotan gertatzen da, eta ari gustatzen gatazko arroza beltza. Hau da, txipiroiekin, eta tintakin, holan tartian. Eta gaurkoan gainera, egingotza txeuse berezixa, izango dela tomate lehor eta lima alioli bat. Bakite... Zer botako izu alioli hori? Alioliai botakotzat. Tomate lehorra eta lima. Limana, zitriko puntua, baina tomate lehorra hori berezi izan barra, Tomate lehorra joango da arrozian. Beraz, segitxuan gondakotze zeran egiten da, baina nik lehengo nahi do jakin, zigorrek ze eskainiko eskun, bere etxera joaten garenean bisitan. Zerroi berezia. Nik esaten baizu, zer ez dauzu etxea, mingaina dukat jateko etxean. Eta mingaina esango da, baina era berezi batean prestatuta. Nik enuen sekula horrela daztatu, ni beti gure etxean, o saltzan, o arrautze estatuta, barkatu. Eta, edertokoekin jonitzenean bereien lokala esautzea esan ziaten probatu dago. Eta egiten dute egozi, eta xerra finetan moztu, eta plantxan. Eta iruditu zitzaidan gutizi bat izugarria, eta batzu ilarraken euskala sobratu zela batzuk, ilar batzu lagungarri moduan, baina mingaina plantxan, benetan. Zoragarria. Baitxu, aukera bat, betiko haragi bat jateko. Bai. Eta zuek, hartu papera, hartu boligrafo bat, eta apuntau errezetau. Tipula eta tomatia satitzuko itxugu, eta ordu luzetan erregozi pasta bat bihurtu bate. Paia ontzi baten lehengo txipiroia kosinau, eta gorde, gauza berain tomaten lehorrekin, eta azkenik berakatza eta piperberdia erregoziko itxugu. Gorditu dauzenean, tipula eta tomatian nahasketa bota, txipiroiekin eta piper txorizeruakin batera, bitartean kasolatxo baten fumeta eta txipiroitin eta nahasita berotu, eta arroza paia ontzira bota, minutu pare baten salteatu, eta gero salda berua botako zau. 7-8 minutuan zu ertainan kosinauko, da gero labian bukatu. Aliolia ingo olixua, arrautza, berakatza, albaka, tomatiak, eta liman sukua eta birrindura birrinduz, eta gero izango da arroza alioliakin zerbitzatzia. Beraz, labia martxan, eta ontsen martxan hasiko duguna da, itxen tipula eta tomatian erregosketa hori. Horrei, holan, Valentzian, salmurreta bezala ezagutzen jako, eta saltzeituztea pototan eina, eta da, erregositza ja, holako sofritu edo. Tomate konzentratu batera izaten da, Gehiago tipula, gehiago izaten da tipula, baina, 3 tipula eta tomate bat botako nik hemen, edo 6 tipula eta 2 tomate. Oso ondo. Ekainaren 6 da, 208 egun falta dira urtea bukatzeko, eta ni gorako efemeride batzuekin hasiko naiz, gaurko egunez gertatutakoa munduan. Txoin, aldoldeko lengo gauza bat esan eskatzo, Bota. nire neban urte betetzi izan da, ez da, nese bezaz. Esan, Andoni zorionak, barkatu. Baina, zenbaten denbora dauz zoriontzeko norbait? Hombre, egun bat bai, ez. Egun bat bai, ez? Nahi dut esan, astebete... Astebete ja ez. Astebete ja zara, putxo bat... Nahi dut esan, urte berrion esaten pasatzen dugu ia bete. Urtea aurkitzen duzunean da, eta bi astetara, ez da hilabete esageratu indo, baina urte berrion esaten da jendeari, oporretan juten gara eta bueltatzen gara ikusten duzun norbait, urte berrion da, bai, urtarriak 15 da, baina urte berrion. Ze efemeride pasazien... Beio, janariarekin lotuta 1929 garren urtean, estatu batuetan lehen janari izostuak saldu ziren. Beto. 1945 garren urtean gaurko egunean Normandiako itsasoratze izan zen, bigarren mundu gerratean. Gaina, egun hortan 10.500 soldadu aliatu hil ziren. Holakoetan beti esaten da, alde honekoak bakarrik zeintzuk izan ziren, baina beste aldekoak ziur beste horren beste gehiago izango zela, eta hori, ez da ipatzen. Eta, hau jokoa niri gehien gustatzen zitzaidan hau izan zen, Errusian, 1984 garren urtean, gaurko egunez zer sortu zen? Tik-tak, tik-tak. Guraso garenak zertara jolastu behar du egunero dena aurrera ateratzeko? Tetrisa.
Bai. Enakin nondin nora zoien gurasuen gauzien. Tetrisak gaurko egun batez kaleratu zen, lehen aldiz, 1984 urtean. Hau izan zen, hango programatzaile errusiar bat, gero, zuela bere garaian patentearen kontua eta gaizkin zuela, munduko joku famatuena eta gehien salduenetako izan da. Bai, ez? Eta hau ikusi zuen, diru aldetik, oso, bueno, gaizki. Eta, gero, hil 2014 urtean, gaurko egunez, nire, bueno, nirekin, badauka zer ikusia tipoak, Dario Barrio, sukaldari hil zan, eta honek izan zen, programa bat izan zuen telebistan, Todos contra el Chef, lehen gastronomi programa, gero hainbat eta hainbat telebista saiotan parte hartu zuen, eta hau nola hil zan, honi gustatzen zaizkion kirol, holan esan dezagun, arrisku kirolak, eta nola dago bat paraxutarekin salto egiten duzula, baina dala holan txori bate moduan egan egiten duzula traje berezi batekin. Bai, baina holako traje berezi horrekin. Da, ez dira bakarrik, ez, horrek doaz egan juten dira, planeatzen juten direna, eta, bueno, sukaldaritzakin zer ikusi daukara, tortilla frantzesa baten bukatu zuen. Eta, bueno, Zigor, mesedez. Bai, ez, pixa gogorra izan da, baina, holako, bueno, hilintzala. Nik beti esan du, behitu, kirolak hola pixat, puntu batekin, arrisku puntu batekin nik onartzen du, niko astopotroa naz, eta min hartu izan du, baina kirol bat nun gero gaizkiten baduzu zerbait hor geratu altzaren, ez toan irekin. Behin indu salta paraxutarekin, ondo onzan, adrenalina puntua izan gendun, baina 2000 eta piku metrotara paraxuta irik egin zan. Azkenean, salto base zuk esan duzuna, hori da azkenean, mendi batetik salto egiten dute, eta egia da, jendea kirol hortan azten danean, hasieratik paraxuta ireki egiten du, eta planeatzen. Adrenalina gero eta gehiago nahi dutena, gero eta berandu hau irekitzen dute. Gero eta berandu, eta holakotan askotan gertatzen da, berandu irekitzen dutela, eta hemen utz bat, ez da bizikletan golpe bat eta atzamarra puskatzea, hemen ja utza hor geratzen da. Hori esan da, gaurko gaiarekin jongo gara. Oso ondo. Da gaurko tinta eta zitzen gogo. Ontsu botako zau tinta gainera gukin gotzau fumeta ibota, eta horan xurgatuko dago arroza gutxinaka saldakin batera, eta horrek eman gotza koloria, era sapore aputxoa bai. Bitxartian hemen kipulakin ahaztu ingo gara. Bai, beraz, zu izango zara hone... Nire lana hori, kipula zentza. Bai, bueno, ikustia. Vale. Eta hau gorritzen danean, orduan botako zau tomatia. Ze tomatia, ontsa botatzen botzau, hau ez da karamelizatuko edo ez da guztiz erregoziko, ez da puntu marroiska hori hartuko. Orduan, ja tipula behin gorritxuta dauenean, orduan botako zau tomatia. Eta gero hau salmorreta esadotzute, salmorreta moduen ezagutzen dela edo, eta hau potietan saltzen da. Orduan gero pote baten sartu behar du? Eta saldu. Bai. Eta daten dugun diruak izan go. Porretan. Hortik ez dakit. Bueno, porretan loterixa. Benido, Zema diru gure zataratia. Ez, hori jendeak saltze da, baina guk etxiete. Etxau. Lan etxau. Hori da, eta gero aldoguna da, izostu, adibidez. Hau da, itxeitxugu hau, gero honendako erabiliko ditxugu biko jarakada edo, baina bestiak aditxugu izostu, eta orduan, arrozain bidegun urrengo aldixan, hortik atara, hori erabili, da holan, balana aurrezte osku, imagina, hau, holan, luzez egongo dala, berez? Oso ondo. Bueno, hauk. Kipula nekot. Martxan. Eta ontsa ingo ditxugu, salteatzen joan, bai, txipirotxuak, eta bai, tomate lehorrak. Oso ondo. Bueno, gero tomate lehorra, alioliari ere bota behar diozu, ez? Bai, euskal tomate lehorrak, hemen 6, eta hor beste 6. Batzuk tomate, alioliantzako, eta beste batzuk, arrosan joango dira. Txipiroien tinta, nera biliko du gaur, eta txipiroien tinta, hemen kontatu izan du, ez da komenigarri kozinatuta jan behar da, baina egia da, erosten baduzue potootan da saltzen dutena, horrek ez da beste txipiroitik bertatik ataratzen duen tinta bezala, bestea toxikoa izan alda, kozinatu behar da, baina potootan, olako sobretxotan saltzen dutena, hori esaten dutenez, beraiek jartzen dute potoan, hori erabilialko benioke ospinolio bati bota pixkat hori, kozinatu gabe eta zaporea ero kolorea emateko. Ze zaporea ere ematen du, eta hemen hau kontu izan, ze badao jende bat, potokoa dauka eta kuiaraka handi bat eman. Eta belbeltza nahi dut, belbeltza baina agian pasatu inalgara zaporea ematen duelako. Orduan, dena bezala neurrian. Garai batean, tinta hau erabiltzen zen, idazteko erabiltzen zuten, fraiek eta erabiltzen zuten. Eta gaur egun, kozinatzeko bakarrik erabiltzen den zerbait da, eta honekin hori bai.
eta nik hau enekien, hau sukaldari handi batek kontatu zean, erabiltzen baduzue txipiroiak izostutakoak, ez? Hartu, desizostu iten dituzue, badaude batzuk hor, gero zikina saltzen dituztela, garbitu gabe, tinta hori, izostutako tinta hori ez erabili. Ze aretzua geratzen omen da. Ni beti erabili izan ditut, txipiroiak kendu izan dianen tinta, freskoak erabili izan ditut. Ero bestela potoko tinta erabili izan dut. Baina txipiroi izostuen tinta inoiz ez dut erabili, eta nik enekien, baina antza, tinta hori gero izostuetakoa ez da ondo geratzen. Hola, aretzu testura edo hartzen omen du, eta saltza ez itzaigun ondo geratu. Bai, horretarako, horrek, izostuta egoten dien bai, sobretsuak edo... Sobreak, baina horia da, berriz, tratatu, kozinatu ero induten tinta berezioa, gaina bakarrik ez dauka tinta, beste zerbait eruztut botatzen, ez dakit, ziur ez dakit, baina, bueno, eta orduan horrekin beldur gabe, baina txipiroi izostu batzuk garbitzen baitu, beraien tinta ez ere bai dien ezer. Tinta udalekutan eta lehen txikisa ginenean eta erabiltzen ginen esan, ustot, limoian sukua zala? Eta limoian sukuekin olan idatzi, eta gero argixakin suakin, ez? Berotu inbar duzu, berua, eta agertzen da idatzi eta hor, Patricia por Ángel. Ángel? Ez dakit, ezen bat ezatiarret, Andoni, zura nahiagatik. Ez dakit, izen bat. Lehen askotan idazten gendun, Bider, Zigor eta Maia. Bider, Eider. Eta bihotz bat jartzen gendun, eta zer romantiko. Ero zein jarri du hori, ez da egia eta ez da jota ofendituta horregatik. Itu zeitzen gaben nerabiak eta ginenean, freskagarrien txapak hartu, eta osan A, B, C, D, E, F, G, H, eta holan apurtzen zen momentu hori zen letra bat, eta holan saiezen zure maitalean izena letraz gordetzen. Ja, karo, orduan, eta zigorrekin ez zuen ligatzen inork, karo, zigorrera, eta horregatik nire genuen ligatzen, zigortza eta zigor beti gatzen ziren bakarrik, zurinekin batera eta zoiartzekin. Zetako bai ataratzen. Ja, karo. Hor, Amaiak, Aitorrek ez zuen ligatzen ez da ere, zele denguan. Igual bigarren bueltan. Bai, ez da Wendislauk ez da ere. Hor, beti Fernandok ligatuko zuen, Gorkak, hortik ibiliko ziren, hor G, F, hortik ibiltzen ziren, bai. Javierrek agian. Tomatiak dauzka aukerak Nikolan osuak jarriko ditut, bestela bebai aukeria laurdenetan eta mostia, baina nik holan nahi ditut. Vale, oso. Eta bere olixoakin batera bebai, botatzen dagoenakin. Oso. Vale, bitxo, tintaren beste erabilpen batzuk, aipatuko ditut, hemen tinta bakizu erabiltzen dela, kozinatzeko erabiltzen da, baina baita pastari, pasta kolorea emateko pasta iten badu, etxean iten badu pasta, edo saltzen dituzte gaur egun espagetiak eta horrelakoak beltzak, hoiei kolorea emateko ere erabilia da, gnocchi batzuei ere emateko, koloratzaile bezala agian, eta nik enekina, okinak ere badaude saltzen dituzte, zaiten genitxuna, hamburguesa, opilak, beltzak badaude batzuk, eta hoiei ere ematen zaie kolorea tinta honekin, nik enuen ezauten Korean omen dago, Ego Korean izoski bat, eta beltza omen da eta tinta honekin. Ez duan aurkitu da, zeren zaporea omen daukan izoski horrek. Arrasaten basaren izoskitegi xa, izoskitegi bat, eta bertan itzen zabien izoskixakolan erzeta tradizionalekin, eta basauen bat beltza txiprioa tintan itzen zabiela. Bai? Holan, ez dakit, kuriosia bezala. Eta zaporea zer zan, txipiroiena? Zik uste duzunik hor vainillana egonda da, marrubixana egonda, hortan klasiko txokolatiana egonda, nik txipiroiak aukeratuko nitula. Bai, baina biteli, hortara joan da, ni ere klasikoa naiz, eta nik alioli bat baldin badaukat, baratxuria eta olioarekin, zu uste duzu jongo naizela, alioli batera non lima botatzen dioten, tomatea botatzen dioten. Bai, zen, ere laguna hori ezin diazu salduzu. Bai. Hemen zaude duzu. Berrikuntza. Ez da bardina, Zer ez da la bardina? A ber, ali-oli, hemen esan dugu, baratxuria eta olioa, berez nazketa ali-olia, eta hemen txorienen benetako ali-olia izan dugu, motraioarekin, izerdia botatzen, baratxuria ondo txikitu motraioan, gaz pixkatekin, eta pixkanaka, venga, jumu itzen, hor eskumuturrarekin jolasean, eta lortzen dana da, bolako maionesa lodi bat, oso zaporetzea, kontutan izan da, bakarrik baratxuria, gatza, eta oliba besterik ez dauzkana. Bai. Eta nik enekine izena zeukala, han omen dago, batzutan moztu egiten da, hori. Hori, okerra ateratzen zaizu. Borrek izena dauka.
alioli negado, erran deitzen diote, bai, eta batzute esatute. Kontxaua. Bai, Osa, negaua da. Baina, a ver, Patri, hor, nik ez dut, moztu iten zaizu. Egon zara denboratan eman, Ma igual negaua zuzala, ez alioli kontxaua. Bai, bueno, bai. Baina nahi dut esan, puristak esan dute hori ezin dela erabili, ez? Osa, ezin dela errekuperatu. Ba, baina, eta nik erabilingo nuke, moztu inda, baina mozteak ez du esan nahi txarra dagoela, baizik eta alde batetik. Baratxurian alde banatu inda, eta bestetik olioa, moztutak eratu da, baina zuk hori goiarekin hola naskar mugitzen baduzu, eta ero botatzen badiozu, ez dakit txipiroi batzuei, erraba batzuei, ero ez dakit zeri, bueno, naiz eta moztuta egon, zaporea berdina izango da, baratxuriarena eta oliba dena, ez? Bai. Ez da, claro, bestia bada testura, krematxua geratzen dela, eta normalean, bueno, gaur egun aliolia nola egiten dugu denok, egiten duguna da, maionesa bat baratxuri zaporearekin. Horretako egiten dana da, hoxe, maionesa bezala, arrautza, gero, bueno, nahi izan ezkero lako azido puntu bat, izan aldala ospina, limoia ero lima, eta gero, baratxuria eta oliba. Birrindu, eta horrekin ningo genuke, bueno, berez, alioli faltzua, baina ia toki guztietan egiten dana, hori dala, ez? Eta bai, gaur egun. Arrautzarekin egiten dana, eta horrekin lortzen dela. Errezaldera joan da, maionesa poto bat hartu, bia baratxuria eta albota bertan, birrindu, alioli askarra hor daukazue. Zuken zinun behin bat, aliolia udarearekin da irazagarrakin. Horan, esategin azan, ez? Arzakena. Juan Marina esan hori. Itxurana, hemen txe piper berdia erregosten, eta ontxe tomatia apurtxo bat botakotzau gure... Oso ondo. Gure tipulai. Hemen nik onartzen dut, eta esan da nola ditzen zaila, paella eta fideua puristak ero direnak ero esaten diona hau horrela izan behar da. Horre esaten dute paella bat edo alioli, ero olako fideua bati aliolia sekula etzaiola bota behar. Hala. Eta ni, bai, zezeiten dute, berez, horrek estali egiten omen duela zaporea fideua batena. Eta hori erabili izan dela, fideua bat, ero paella bat, ondo ez bazaizu atera, ero espadira goi mailako produktuak eta zerbait estali nahi baduzu, hortako, jartzen duzu aldamenean, horako zerbait, ero limoi pixkat gainetik botatzen diozu, eta geratzen da estalita, horrekin, ni zoragarri ditu, ni pilau, nik fideua atxean egiten duanean, alioli egiten dut, eta gure etxeko txikiek ere aliolia botatzen dut, gustatzen zaila, aliolia. Niri pila gustatzen gaina, da nahi botako duzan. Holan, sapore fuerteak eta gustatzen die gurean. Eta, bitxu, gaur, ez tozku denbora emango, hau dana holan, bierdan bezala itxia, baina etxetik ekarri dut. Bitxu. Hola xegeratzen. Vale. Da, hau da, 3 tipula eta tomatia da. Neurri berdinan, hau geratu zaigu. Beraz, hau aukitza 2 ordu solan zu motelian, hola geratuko zen. Vale, beraz, hau, erretiradu ingo. Kanbora. Hau, erabiliko. Esan dakua, 2 koiarakada holan. Vale. Luze, Bai. Bestia bai, gorden goitxugu. Bizkaitar saltza bat iteko. Bueno, tomatea dauka, orduan ez, tomatea baldin badauka. Puristan batek edo... Entzuten baneun norbaitek, parkatu, ez dut esan, enekien enitzen gogoratzen tomatea dukan. Bai, beraz? Saltza, tomaterik ez dauka sekula. Betiko erregosketa. Piper berdia, tipula, tomatea eta berakatza. Beraz, ja, sua bat libre daukagula. Bai. Hemen txasiko gara berotzen. Fumeta. Bai. Tintarekin. Oso ondo. Beraz, hemen txaukat fumeta. Bueno, banik, esatea bakarrik alioliaren ondoan, inguruan, lehen idatziak erdiarokoak direla, hor ositanieraz daude idatziak, eta hor, ja, bueno, hitz egiten alioli bezala aipatzen da, baina uste da neiko lehenagotik, egipziarren garaitik, ero Egipton hartzen omen zutela, ero omen zeuketela nasketa hori. Hau da, baratxuria eta oliba olioa hartzen omen zituztela biak nahazita. Eta guk ere, euskal sukaldaritzan nik uste dut nasketa hori, ez du bizan behar holan saltza moduan, baina nik uste dut saltza berdearen oinarria eta zapore guztia ordoa. Oliba olioa eta baratxuria. Perrexilak bai ematen dio zaporea, baina gehien ematen diola, hor da, azkenean, oliba olioa eta baratxuria. Perrexilak, zapore pixkat eta kolorea. Argi dau. Hemen txe, berotzen, eta hemen txe sartuko zau. Alde batetik, txipiroiak. Vale. Eta tomatiak, lehen erabilitxugunak. Orduan, hemen,
bueno, azkada dauen salda edo suku danekin. Hau dana barrura. Eta botakotza bai piper txorixerua. Vale. Ebintxe bai, nik gaur osagai bezala ez jarri, baina ardo txuri kopatxo bat, olan txakoli edalontzi bat, bai, Vale. ondo joengo zen. Honek Hori, dana... bakoitzak guztuen arabera. Bai, dana onartzen dagoenek, ezta? Bai, eta gero betikoa, esaten dagoena. Arroza nola prestatzen duza arabera, izan alda, hau, paella bat, arroz bat txipiroiekin, paella estigo dutxuko, parkatu, baina risotto bat egin genezake. Bai, gehiago saldatxua edo Eta ez. mugitzen egon da, mugitzen egoten bagara, saldatxua egiten, inaldo saldatxua, baina risotto baten azkenean, garrantzitsua da, mugitzea arroza eta apurtzea arrozaleak, bere almidoi guztia bota diezagun, eta krematxu guzti ezagun. Orduan, oinarri honekin inalde ditugu 3 errezeta ezberdin. Arroza txipiroiekin, egin dezakegu risotto bat, ero arroz aldatxu bat. Horre pixkat, bueno, eta laugarren bat. Zein? Arroz sopa. Arroz sopa, Gure etxean, fideo. Fideo sopa, ez da izalea. Ni arroz sopa beza ena zain zalea. Ba, nik salda egiten dudanen etxean, gure etxean salda egiten dudanean, egiten dut, egon baten fideo sopa, eta handik 3 egunetara arroz sopa. Oinarri, salda hori oinarri hartuta, fideoa botatzen dizkio moduan, arroza bota pixkat, eta hori, arrozaleak, eta sopan. Bai. Eta arrozolan lehor bat itxen dugunean, 2 modu dauz eitzeko. Salda lehengo bota, salda irakiten dagoenean, arroza bota eta kosinatzen utzi, edo bestela arroza apurtxo bat txigortzia eta, bueno, honen erregosketa honen zaporiak eta hartzia. Ni horren salia banaz. Gustatzen gatolan, zartagia bero dagoenean, arroza minutu pare baten, bai ala bai, hemendik zabaltzia, txigortzia eta... Horregia da, askotan badaude errezetak hor Valentzian deiten dutenak, non hartu eta batez ere oiaskoarekin, untziarekin daiten dutena, eta egiten dute pixkat erregozio untziero oiaskoa, gero ura botatzen diote, eta salda erabili beharren, salda bertan egiten joaten da. Hau da, egosten doa oiasko horiero, eta gero hor botatzen dute arroza. Gaina hor izaten da, nik ez egin nolan teknika, baina egiten dute olako gurutzeat, altura bat ematen diote, gaina hor ezaten dute salda bota behar da, torloiu ekarte. Torloiua zeintzu dian, heldulekuen, gutxi gora era, horrek izaten dituzte horre torloio bestaldetik, gaina paia ontzietan ekusiten da nor arte. Txingarretan itxe itxustenak, horrek ondo. Hor arte botatzen diote salda, ukiten dute irakiten, eta gero arroza botatzen diote, hori, bakoitzai 100 gramo kalkulatzen dute gutxi gora bera, eta ni beti izan du da. Hortan, ni euskalduna naiz eta paia ontzi, horako paia ontzi handi bat ikusten duanean. 3 lagunentzako bakarrik, holan fin, ze gaizki aprobetxau da ontoki hemen. Hau, 8 lagunen dako, erintzaz, holako, geruza, baki beste oso goxoa da, hola, fin-fina, horre bere sokarrat puntuarekin, baina nik ite dut, holako lodia, sokarrat puntua espian, eta goikoa xamurra, ez dut ezagote hor bestaldean Valentzia zuten, ez dela... Hemen, klasiak ematen arroza eselanin Valentziako bati, ez? Aizu, beti daude garaiz ikasteko. Beti ere, ni beraiek erakutsi nahi baiate, bizkaita saltza bat egiten, tomatearekin, ez. Horrekin, polemika, bitu, oraindik nik hainbat eta hainbat liburu dauzkat, antzineko errezeta liburuak, non batzutan, tomatea botzaten dioten bizkaitar saltzeai, eta hori, bueno, hemen egon gara hitz egiten purista kalioliarena, eta hori, bueno, tomatea bizkaitar saltzari botatzea hori ere sakrilegioa omen da. Guk hemen nik sekul ez dio botatzen, guk hosteleitzan ikasi genuenen gaina horrela erakutsi ziguten. Bizkaitar saltza da nama, pipertxorizeroa, kipula pila bat, zagarra, urdai azpiko ez zurra pixka pin, eta ero, bizkaitar saltza faltsua. Gaina, izen hori zeukan, eta horri botako dizkiogu kipula, azenarioa, tomatea, pipertxorizeroak, eta hori zen, faltsua titulu hori bat zeukan. Bau, hau ez da faltsua, benetazko arroza beltza da. Eta gogoratzen duzu, esadotzetela, gero labian bukatu digauela. Orduan, lehengo, hemen zuan, zu ertain, batetik beratzi daukat, 6an, 6 zazpian, 7 minutu. Gero labian sartuko, beste 5-6 minutu, eskatzen dozkuna. Hau bai, ikusten joan bida. Eta denbora bat ezai ez hor, zegiak asteak, ja ere esan dute.
ja deskolokatu dira. Ba, Zenbat esan du, zenbat? 7 eta 7. 7 eta 7, 16. Ez da, igual gutxi da. 8 eta 8. Malau da, ez? 7. Bai. Eta Bueno, bitartean... aliolia, nik aprobatu nahi dut, aliolia tomate lehorrekin. A ver. Espektatibak altu dauz. Bueno, esan dagoa, hemen hartzaken egin genuen, da hor gozo ikutu bat ematen genion alioli horri, fruta gehituaz. Hemen tomateak ere gozo puntu bat ere emango dio. Ez, orduan, bueno, eskabiltza oker, ez? Eskabiltza oker, eta nik uste dut hemen zerbait interesgarria lortu aldala, eta gaina, bueno, Patrik eta esan dugula. Olako arrozei eta holan, aliolitxo bat aldamenean, oso ondo jute zaio. Gainera, hemen egin ditugu, zigorrak eta bisok, alioliak pila bat, aguakateakin, egin ditugu txuletan gantzakin. Baita baratxuriarekin baita. Ez que baratxurian inguruan nahi nuen ditzekin, horregat izan zartu indan izan normaitek. Egin ontsa arroz beltza gabizetxe, baina egin dugu alioli berakatz baltzakin bebai. Baita egiten da, bai. Egin ditugu pila bat segisa da, bueno, kombinazio ona itzen da biela. Nik, zigor ontxe, uste dutut berakatzakin berbaitzen, berakatza sartu dutzat. Bat bakarri. Bat bakarri bai. Zapori aukiko dago, lasai. Bai. Berez, arrautza, tomatiak eta liman sukua. Bueno, lehenko lima birrindu egingot, bale? Sukua bota baino lehen. Atarako estazu birrintzeko gaiu edo gara atzien dau? Atzien dau, karreko estazu. Bai, horrekin egingot. Eta, bueno, alioli berez izango da. Bueno, ni baratxuriakin ator, eta, bueno, baratxuriak, bakizu mota ezberdinetakoa daudela, merkeak, hor, bueno, badaude batzut txinatik gartzen dituztena, hor presioan nabaritzen da. Hemen, ona da, baratxuri morea, ni morea gustatzen zaipia bat, pikante puntoa daukana, fuertia daukana, nortasuna daukana, olako batzutan, ez bazaet oso saleak ni gomendatzen dizuet, ero baratxuri gutxi hauketu, ero erdiko mintza, ero bihotzak entzen badiozue, indarra asko geisten dio, ero bestela, egozialdi bat iten diozue, uretan olako galdarrestatu bat, minutu batekoa, batzuk egiten dute esnetan ere sartzen dute. Nik, olako gentzuten ditu danean, bai inalduzue, lehengo konfitatu baratxuria, eta gero ez da izer. Alioli bat nahi duzu, aliolia zer da? Aliolia da joteko lasta. Alioli, no. Eta zue bigote horan. Hainbesterako ez, baina egia da lehenengo zita baterako igual ez dala aproposena. Bueno, venga. Pikotea, konfiantza egoten bada, bueno... Vale, puskerrak eta aliolia irugarren zitara kutzeko ditu. Puskerrak ez, mesedez, Baina, nahi dut esan, egia askotan, eta segun ze prestaketan dala, bai behar duzu agian alioli bat pixkaz suabeagoa, ez? Hemen ere, ni nahi dute, arroz honen zaporea hartu nahi dut. Baina hor batzutan ikusten duzu, bai, hartu lehengo esnetan irakin alduzue, eta errekin indarra jaisten diozue, konfitatu esandakoa, eta bai, baratxuri zaporea emango dio, eta agian hori, pikante hori, eztarrian usten digula alioli potente batek, hori kendu ingo diogu. Orduan, bueno, aukerak badauzkazue, baina horretako, aukeran ere, mesedez, baratxuri ona, bertakoa eskatu ero ingurukoa, ez zaitezte jun, bueno, txinarain ez da jun behar, eta, bai, eske besteak garestiagoa da. Baratxuri pontzakada batek 3-4 euro balio dizkiu, eta zenbat irauten dio. Presioa... Ia, sepentatatzen alioli berezionek. Lehen zita baterako ez dagoa. Bai, suabia da, eta gaia berezisa. Oso. Lehenengo zita baterako. Bello, tomatea gehiagi ez diotolan nik hartzen egia esan. Da, honek be ez da baukiko da, bueno, ikututxo lan txik bat. Nik berakatza baketzu nun jarri nahen joan zen urtean? Baratzean. Eta orduan berakatza hartzen zu eta ale bat. Eta gero ale bat bihurtzen da, berakatza oso bat. Ze gauzak, Da, ikusgarria, ni babarrunak sartzen duzu lurretan, eta hartu, eta ero, hartaburu bat atatzen da gu ez da, Zigor, baina ni ikasten nabi. Bai. Eta ni ilusio izan. Eta patata erdi batetik, zego landaria eta ero azpixan patata pillo bat, eta, hor, gero esatu dut, bai, jaingoiko hartu, eta... Biderkatu zituen, Biderkatu zituen, hori ni patatekin, eta eiken badakit, Ez uste oso, ez dakit erreka gainean ibiltzen. Honi 2 minutu geraten jako. Egin dagoenean, labadauko, 180 gradutara, beste 8 minutu sartuko zau. Eta gero torriko gara, alioleekin jatera. Bitxartian, pentsauko guia zure errezetain, edo itxoengo. Bai, zenera lan pixa duka. Bai, ikusiko. Bueno, bai, itxoengo borduan.
Bueno, hemen asamblea egin dugu, eta erabeko hasiko gara zigorrenarekin. Labekoa hor dago, eta pipi iten duenean, bueno, atarrako dugu ero... Berez dagoen seinale. Egingo du, baina lehenengo egingo duguna da hori, mingaina plantxan ilarrekin. Eta nola egingo dugu? Horrela. Kipula eta baratxuria lapiko batean olio pixka batekin berotzen jarri, eta dantzan hastean ilarrak eta urdaiazpikoa gehitu, eta 3 minutuz erregozi. Jarraian, saldarekin, erogurarekin busti, eta 5 minutuz irakiten utziko. Mingain egozia serra finetan moztu, sartagin bat zubizian jarri, eta bero-bero dagoenean olio pixka batekin gorritu bertan mingaina. Zerbitzatu ilarrekin batera. Orduan, honek arrisku bat dauka. Bueno, lego martxan jarriko. Vale. Hone txinparta botatzen ditu. Oso ondo. Bai, gaina, horregatik jarri du nire aldean, biteli, nire aldean daulas. Ez, lehortik marra, ez, trukoa dauka. Trukoa dauka, ala, biteli. Ez, hemen mingaina baitu. Atzo egosi nuen da, hemen ikusten duzu nola junta taperrean. Vale. Eta gelatina da hau ura da azkenean. Gero olioarekin kontaktua ez da ondo konpontzen. Ez dira ondo eramaten da. Sukaldeak kristo egin da usten dute. Baina orduan, ondo hemen papela daukat, lehortu garbitu ingo dut, eta ala ere olio tanta txiki batekin hor salteatuko du. Hemen, zubizean eta esandakoa. 2 baratxuriatan, hauek ez dute saltarik ingo, vale. eta kipula. Dantzan hastean, utziko pixkat, eta gero ilarra sartuko ditugu. Urdaiazpikoarekin batera, mendako urdaiazpikoa. Horako xerra bat moztuta tal txikitan, hori ere barrura, eta ero, ilarrak, gure etxean ilarrako lan, astero ia, baina 2 asteripen gutxienik jaten ditugu. Bai, Umei asko gustatzen zaio. Netxean ez die ilarrak asko jaten, etxeko bate esakola gustatzen. Arrazoi. Eta orduan da, arrazoietako bat. Mingaina txorienen aldiz, askotan jandou, eta gustatzen gaku, arrautzetik pasata, behin holan frito bariauak egin itxunien bebai, bexamela jarrira, bilerrua erara holan frigituta, egin dou saltzan, egin dou hori jardinera erara, lorezain. Erara, eta gaurkoan nik plantxan ez dut sekula egin. Egin itxun, oindala pare bat urtea, akoratzen az, takotan. Hau da holan, zu modelian kosinatuta barazkipila batekin da, espeziakin da, gero ingen itxun takoak, baina plantxan behitu. Ona joan bida. Ez izut, hau, edertoko honek arakin taldekoek, egon zira, Bartzelonan egon ziren olako esposizio batean, honena, arakinena. Eta han hartu, eta prestatu ben zituztela, eta jendea probatzen da, zer da, hau, ze ona da, eta ze haragira, eta ez da, mingaina, egozita bakarrik, lapiko askarrean berta hor minutuan egin du dela hau, eta zuritu, utzi oztutzen, eta fin moztu. Eta benetan geratzen dela, zoragarri. Bai, gero mingaina egin bidana da ondo garbitxu, jendeak gatzuran saltzen dau, batzuk limoiakin, ni limoi salia enaz, egisa zaporia be... Nik uretan ondo urotzaekin utzi pixkat, minutu batzuk, ero batzuk ordu bat, usten dute. Bestela, gero, lapiko askarrian egosi, edo olako sumoterian koseinatzeko gaiuekin, gero ondo zuritu, edo ondo garbitxu. Zuritu behintzat bero dagoenean, mesedez, mingaina egin da gero eskuekin. Errexagoa da. Dagoenean, zuritu, bestela, kostatzen da. Ni gustatzen gat, da, ez dakik, gainera, gogoratzen az, aman errezetana. Zenik mingaina egila da, nausixana izan zenean, hori takuetan eta jarri zabotela, baina tradizionala, nire amana, saltzan. Guk etxean arrautz estatuta. Gehien guztia, holan, egosi eta saltza hartu irinetik, arrautzatik pasatu, eta horrela jatia da, zoragarria. Nik gertatzen dena da, erdiak ez direla maira iristen. Nik ez da ize gertatzen da, zukaldea eta maia bitartean, ez dakit nola desagertzen juten direla. Ze txikiak pasatzen dira, oita, mingaina plon, ze honan, ama bebai, mingaina ze honan plon. Ostra, afaltze gutxi, zerbait, denak beraiek, nik zerrez. Egisa da, jan ona dala, eta ez dakit zuzaren, zinera eramatu dozunean gauzak, gustatzen etxetik eramatu, igual mingaina hola eratzestatuta taper baten edo ez? Ez, bertan erosi behar badu zerbait, bertan erostekoa banaiz, baina... Litxarrixak eta holako? Holako, krispetak, alegia. Oso ondo. Ontxe kondakotzu gehiago, arroza talabiot. Vale, nik hemen... Pipipipin jauela. Kipula erregosten, urdaiazpikoa barrura, 3 lau buelta, eta ilarrak sartuko ditugu. Apurtxo bat gehiago utziko eta laban, bale? Hor labian beruakin egiteko, ez? Hori da, bukatzeko. Gauzia da Sevillan, egondala zine bat, non izuna jarri hotzien, ziniai, berai. Ze ba? Ze, behartze ditu bezeruak,
bertan erosi, jakiren bat nahi badaue eraman zine barrura, Bai? han erosi bidaue, hau da, zineko dendan, litxarroixa dendan, eta olakotan. Eta hori ez da, baina hori nola da, berez kanpotik sartu duzen, nik ez Berez dakit hori. kanpotik aldozu sartu. Vale? Naiz eta zine batzuk, hori kontrakua egin, Bai? berez aldozu sartu. Zari, zine horrei 12.000 euroko izuna jaso da bie. Bezeruei ez ustiagatik kanpoko janarixa Salatu sartzen. dituzte bezeroek, eta izuna jarri dute, Bai. Ze berez, han bihartzen dutzue eurena erostera, Bai. normalian, eurendako bebai, etekina atarateko, negozio badalako. Bai. Eta hor da, baina zuk kruspetak aldituzu etxetik eraman, edo zure freskagarriak, edo berez legez, holan izan bikoza. Nik, ala ere, Patri, nik zinemadan ikusi izan dut jendia, holako kate askarreko hamburguesa, pizza, han pizza irekitzen da, gaina, pizza beraia jaten da, zu pizza jaten da berea. Bai, ze Egia da, krispetak ere zaporea eta usaila badukatela, baina, bueno, zinearekin lotura gehiago, baina, aldarreko, pintza, eta gaina, beti potoa salten eta kriskrak. Nina zorretako, guztiz kontrakoa niri, zinera gustatzen jate joatia, ikustera pelikulia da. Holan, jendiak jatia, hori, nire zenarra janitzen dagoela, beti, kruspeta haundixak XXL horrek eskatzeitu. Baina egon nintzen posik, ze basan garai bat, pandemia garaian, nun debekago ezabela, SB jatia, maskariekin da ibili bizinerako, eta hortan, danak isiltasuna egoten zan, ze bestera, egotzo, aldamenekoa paketia zabaltzen bestia, hau jaten bestia, zaratak iten aguak indan. Baina nik bakit arrara nazela. Normalian, ez dakit, eguneko 89ak, Nik jateitxu gauzak zinean, onartzen du, nire gustatzen zi, krispeta pila bat. Eta gaina nik erosten dut zure zenara moda. Juten naiz da, hori, bai, hori haundia ez, hori sakarrontzia da. Bueno, hori nahi du nik. Baina ni saiatzen naiz, zarata dagoen bitartean. Hora, nahi dut ezan, pelikular isilune bada, ni beha hor geratzen ez. Eta gero, azten dira, pum, pa! Orduan, jaten ditut, eta gero, zai gustatzen zaratatzea aldala, Alaxe bida, eta ahal badabe, zinean ezein berba. Ez jendia komentatzen zara, aldamen, zenarrai da. Eske agustak ez eta hau hilin bida. Neska. Argi dago baina nortzuk hiltzen. Beti jakiten da zirati nortzuk dien hilko dienek. Horra ikusten zaie. Berez, olakotan, aldozue zuen zinemara, aldozuen dan eraman. Baina, herri antzokisa bada, adibidez batzutan ez dotzu eusten. Ze egisa da zinemak pribatuak eta dienian, egoten dala olako garbiketa lantalde bat, gero hori garbitzen da benak, eta orduan jaten dozuen normalian hori zikintza duzula, baina dauz udaletxe batzuk, nun euren kulturgunietan eta ematen da bien pelikula eman aldixak, eta ordan ez dutzue inungo janaririk usten da hori, euren araua da, eta hori onartzen ulergarria da, Zer, azkenean, karo, kulturan lan itzen dauen jendia badau, baina igual garbiketan jendia ez, beraz, gure udaletxeko horrek salaketa zikitze ditugu, beraz. Hortan, ez jan. Bueno, nik ikusi zu hor, bota diot, erregozitut pixka bat ilarrak erregozitut. Bai? Hemen gaina ikusten dut. Hau da, saldoitzen dagoena. Hau da, gehiagizkoa da, ordan. Ala! Parkatu. Ez que gehiago, bai, ez que gero benetan kristoa imarlo, Patri, parkatu. Sustoagatik. Ondo? Hola, zu holan badazpa. Vale, orduan, hor, ilarrei ura botadien, salda, holako Starlux pastillatxo bat botaldio zuen izan ezkero, eta hemen hau, ikusten duzue, zu bizian dagoela, hartu, plater bat atatzen badia, bueno, eskuan daukazuna ez, hori behar duzu ez, zure eskutu moduan. Bueno, platertxo bat ekarri, eta jongo gara, esan dakoa, bakarrik imarritu, gorritu, mingaina, fin moztuta daukagu, eta hemen, esan dakoa, egozita dago, orduan bakarrik nahi dugu, holako, gorritu bat eman, eta ikusten duzu kolorea nola aldatzen zaion. Bai. Eta, listo, gero gatz larria botako diogu, eta gure ilarrauekin zerbitzatuko. Ilarrauek behar dute 3-4 minutu, azkarre egiten dira. Utzira zue, mingaina hemen jongo nahi zeiten, eta ero ilarrak, zer da bi hau? Ematen, hau da, mindful eating. Ze izak ikaste dituen txorienen, mindful eating, ali, oli, pra, plun, ontxato. Bueno, lagunok, Viteli, nondik hasiko gara? Hori oinatara berria da. Bai, ikusten zuzue, plesera hitean plo, Vale, orden utziko dugu pausatzen. Bai. Bueno, hemen, mingaina egin da, gure ilarrak ere egin da,
Eta, bueno, lagungarri moduan jarriko izkio billar batzuk, paraski pixka jateko. Patata purearekin guk etxean jaten ditugu. Eta esan dakoa, gatz larrianik, hemen gatz larri pixka botatzea, oso ondo etortzen zaio. Eta, hau, aurreneko aldia estatzen duzula gaur, ez, Patri? Bai, gaur izango da? Ba, esango dira zuzen moduz dagoen, gure mingaina plantxan ilarrekin. Sarreska atarako ditut. Hori da, sarreskakin hau da, bildu plum, eta fin moztu dugunez. Holan. Ba, erik ilarrak Patri jarri nituen. Tako bat. A ber, bitu ba, kombinazioa, seguro ondo geratzen dela. Horretik, ez da, pentsa kasualidades jarri dola nik gaulan, Gero probatu bakarrik. Zego xua. Zego rosona. Baina, etxaete arrautzestatzen ibili behar, zuen arakinari eskatu aldi zuen, ze egozita nuk egozten du etxean gaur egun ilarra, ero bingaina. Gutxik, ez? Inok ez. Keba, honek egozitxalan, gaia bere puntua saltza dituzte. Bai. Eta batzuk xerratan moztutata dana. Era, eskatzen moduzu, zerra finetan moztuta, zerra finetan. Ez que platerak batzak dana. Ni berzikla tengo dut sarreska. Ba, venga, nik bai. Vale. Eta gero gutxia fregatzen da. Ba, ia ba, etorri ona. Bueno, saldatxu geratu jako. Txiki, pasatzera. Iapi. Ze, ona. Minimalizatorako, bale? Italian, beste egoten badora atzerritarren bat ikusten, ez zaigu erre arroza. Ai, ama. Don Kiskali. Zigo. Don... Reinas, honek egin da. Hombre, hau, Patri, labian egon da. Logika falta. 8 minutuz, temperatura oso altuan. Ja, nintzen akordaten. Geratzen da hori, itxatzita eskua. Nola da erre, inglesez? Burn. Don't burn. No burn, no erre, ez da erre. Ondo dao, horrela, is like this. Ze politian izkuntza jaite. Ze komza. Ze noir. Noir. Jo, zigor, benetan, Erakutzi inbestazu, Olako konfiantza izaten. Noberan buruan, hori da asko maitetzean norbera bere burua. Hori da, bueno, ba, hemen txe. Alioli puntatxo apurtxo bat. Bai. Eta hemen txe, gure arroz beltza txipiekin. Hemen txe, nire sardezka. Upi, ba, azkenean egun naz apurtxo. Zin iztatzut. Bueno, azte buru osua daukate ia pasate jaten. Eta, zelan dago hau? Este lehenako ze plan, baitele? Pentsatu duzu zer bai? Pentsatu bai. Sorpresa, esan gotzik. Ez? Dudan utziko ikusu denak. Badakitena ziur da, zelan dagoena. Txokolate bat ingot oso birala bihurtu dena. Gaina, indala astetxo batzuk. Aipatu zen duen, esan gendun zer. Dubaiekoa. Baina, bueno, Dubaietik Valentziara, arrozabe, goxua. Oso ona. Zola garria. Bueno, lagunoak, honekin astea bukatu dugu. Astelenean hemen izango gara, beti bezala, gozoekin eta nik klasiko handi bat ekarriko izuet. Zein? Saint Honore. Baina berritua, zigorren ikutuarekin, ni bezala txigila, baina gozoa. Gozo ondo. Ba, txokolatia ni bai bomboi erara ingot, ni bezala, bomboi da. Agur!